ikasketetan ez zitzen, gaurko ospakizunean, ondo dugu gogoratzen, nola eraikin hau denon, onurarako sortu zen, segi dezagun eskolan, gaur arte bezala zaintzen, 25 urte barru, herriz elkartu gaitezen. Ondo dugu gogoratzen, nola eraikin hau denon, onurarako sortu zen, segi dezagun eskola, gaur arte bezala zaintzen, 25 urte barru, herriz elkartu gaitezen.